Kaixo lagunok, eguerdion, eta ongi etorri, Aitor eta Inigo, Bretxako merkatutik etorri dira, Etxezarreta arategiak, arrakasta handikua, eta sare sozialetan bai, ezta? Bai, karagarri, Eta biziatu bai, guztua. Bai, kriston ilusioa. Makillatuta naite zeate? Ez. Guandik ez. Eta Inigo, zuk zenbat urte dazkazu? 57. 57. Eta badakit, guain dela gutxi eman zizuela Big Mac oietako bajatea, zemuzko esperientzia izan zen. Bueno, divertigerri, bai. Baina latzare, bai. Bai, gorxamarra. Bueno, adi lagunak, berara garatuko ditugu egiten dituzten gauzak, eta aldi berean, earki pasa. Adi lagunak. Bueno, esan bezala, hementxe Inigo eta Aitor, Etxezarreta arategikoak, eta noiztikan zaudete zuek bertan, arategian? Ni duela 7 urte, eta osaba urte batzuk gehiago badara. Bai, Pare bat gehiago, ezta? Ni 53 bakarrik. 53, esan degenakin, amaian urtetxokin, hasi ditzan, Ikasi nahi ez, orduan da. Ikasi nahi ez, baina parrandakin baino lehenu lanea. Lehenu hola izategoan, Aurren atxosak irabazi eta gehokuak. Eta parrandain da berore, baita lanera. Lanea. Eta bakite bai, plater prestatuak bai dituzuela, ez da? Bai, ere obradorea dakagu, horri 3 pertsona daude lanean, eta gero postuan ere saltze ditugu plater kozinatuak, fritoak eta pixkadanetatik. Osondo, txerri masaiak bai, ez da? Baita. Baka horrengo eduna da, txerri masaiekin platertxo bat, eta aldi berian, nundik noa ibiltzen dian, Bretxako merkatuan. Adi lagunak. Bueno, bikote eta laguna garatuko izuet, osai desente da gau maiganian, da nundik noa ebiliko gean. Bueno, hementxe da gaunakin, ingo deu txerrimasaian gixau bat. Ze ingo deu? Txerrimasaia pixka garbitu, gatza eta piperra bota, piper pixka diabadaka, baina, bueno, pixka gehiago botako jau, ingo ditugu markatu, lapikuan, atera, eta bertan jarriko deu, irugilarra martxan, eta irugilarra botatzeun koipiakin gehi bertan daunakin, ingo ditugu barazkik gorritu. Bai asanaiua, tipulina, baitare tomatia eta baratzuria. Behin hori, fundamentu hartzen juten danian, botako dio laranjan zumua, laranjan raiadura, tomate murriztua, oreganua, erramua, salda barkatu aurrena ardotxurila, bakoitza bere prozesuan murrizten utzi, bukatzeko salda, itxi eta egosten utziko deu. Behin, egosten danian da bukatuta da honian, irikiko deu, ikusiko deu birrindu berreun saltza nola gelditu zaigun, ingo deu nahiko txiki dana ondo jarri, aldeun neurrian gehoz deu pasatuko saltza, bale? Bere puntuan usteko. Eta ingo diurana gero, oliba beltzak bota, azkenengo ikutu emateko. Eta honei lagungarri bezala ingo ditugu patata oso berezi batzuk, beitu. Hemen ontzi baten jarriko ditugu, patata hauek zuritu, panadera moztu, eta ingo dituguna hemen jarriola, tenteka, opiskatetzan da, baina hemen jarriola, bilara, alde batetik bestea. Eta ingo deuna da, gurinetan, paparra gorritu, tipulina pixkatekin, eta baratzuria labian erre. Orduan gero, baratzuria labian erretako mamila botako dio, nasketa ontara, esnegaina ere bai, eta gazta raiatuak. Ingo deuna da, esnegain berezi hori, bota patataen gainean, eta laberatu. Eta labian bukatu da. Orduan geldituko dira patatak, hola, esnegaina irugilarreta, gaztakin bukatuta, labetik ateatakuan, ingo deuna da, xibuleta eta eskaila bota, eta plateraratu, pusketa batekin. Eta hemen ingo ditugu, bastoi batzuk, alberginiana, ingo ditugu bastoian moztu, irinetik pasa, prijitu, eta gero,
plateran gainean esti pixka bota hola goxatzeko. Zemuz, irutzen zaizu, Lana bazekau pixkat, ezta? Bueno, Txerrik itxarraka jungo baitu lasai, ingo deuna da, beitu, zuek saltxa honekin hasiko zeate, bai hau laberatu bihar deulako, ordun. Argo izu bat, patata zuritzen, ados. vale? Hemen daga, zuri gailuakin hobeto, hau zuek labana oso ondo moituko zu, ez da? Hala eginak izan da, beti laguntzeko da baina hobeto. Vale, batek, patata zuritu eta panaderain, eta bestiak bai tipulina eta hau laberatu erde, tipulina txiki ingo deu, eta paparra ebai, vale? Vale. Orduan, lasai jungo gea, esan dakua, laberatuko dut hemen baratzurila, eta aldi berian kontatu berdia zue, nolatan entzen duten urratza usare sozialetan sartzeko. Bueno, ni hasiko naiz. Bai. Bueno, laun badaukagu. Ekin ibiartzaio, Venga, va. Venga, mingaina eta eskui batea. Vale. Bota. Laun bat daukagu, lehen ere hor jarduten dena, Bai. Kike. Hor jarduten da, bea dedikatzen da bideoak eta itea, eta, bueno, aldi berean bere kanala du aitarekin. Kriston arrakasta duna, baita. Vale, eta beare harakina da? Ez. Hau dedikatzen dira puruen munduan sartuta. Vale. Bai. Eta, kriston arrakastakin. Eta zuen laguna da, eta ikuste zen nioten horrekin ibiltze zala, eta... Bueno, beak komentatu zigun. Eta beti, Inigo. Inigo. Zuek egin berrezue. Eta, zuek daukasun esperientziakin, da, dakizuenakin, da. Uri zaigun iruitzen, enbesteko... Zuen pentsatzen duten, bai. Eta... Aurrez aurreko balio zula gehiago, baina gero, jendia hainbeste dao gaur egun sare sozialetan, eon inberdala de bai, ezta? Hori entzuten ege, azkeneko 20 urte hauetan, egon barra daula, internet eta bar. Eta, bueno, hasieran pereza eta ez esaten genion. Eta, gainare, esaten nion, Kike, niko lanare baukau, eta... Ella gehiago jarri mesedez, Eta, bueno, azkenen behintzet, gila samar bada, ni errex behotzen hau. Bai, no? Vale. Inni bezalakoa. Beti proiektuak eta gauzak eta beti. Eta, esaten berriz, hortan sartzen bagea, berriz, ni biliberko jate bueltaka eta lan gehiago. Bai, gaina beti lanetan egaitu pentsatzen, nola lan gutxio, eta guain, beste lan bageio, mekatxiz lamar. Eta, bueno, orduan esan nuen, venga, Aitorrekin itzen gait. Aitor da nire semiekin ebai, enetzekin. Hau zetoztek atzetik. Eta semiak ebai, araktegilean ite ulana bai, eta ere, seme gaztenak ebai, enetzek. Orduan, hilo bai Aitor, eta enetz esan dezu semia. Enetz semia. Zuek ikasle txarrak, 14 urtekin berta, o zetokatzen? Ez, bueno, nik bukatu nun nuna, diseño grafiko ikasi nun. Ode, bastante, ondo. Baina, bueno, udara baten arategian egon nintzen, da gero, bukatuta gero, berriz arategia sartu nintzen, zitzaidan asko gustatu hori, eta, bueno... Ikasitakoak etzizun gehiagi bete. Ez, eta, bueno, hemen nago, 7 urte eta gero, así que... Horiek ondo ziakela historia. Vale. Bueno, eta, a ber, orduan zu gaztian ajotzen nun, ez da gaztian ajota esan ni, hone nola inbertsio aurre, ez da? Hoi da, esan zuen laguntza balin badet, aurre ingo dugu. Eta, bile bai izan zuten, bueno, honek igual benetan esan zuen, netzek igual, ez dakit oso benetan esan zuen, ze oine bideoan sartzeko lotxati dabil, oendik ez da sartu, baina, eta zen, venga, aurrea. Eta, holaxe, hasi ginen. Bikain. Zein izan nuan lehendabiziko bideoa jo zen dutena, adibidez, zerrena izan zen? Arategian historia pixka kontatzen. Baina hemen kaletik ingen da, nik oso gaizki pasan un bideo. Bai, Sufritu inaluan, A ber, kontaza, zeatikan. Ez dakit, jendea behira eta ez dakit, kamarakin gaizki pasatzen nun. Gero ja aurrengo bideoak obradore barronen genitun da, asko zobeto. Ja. Gaizki pasatzen duen, ez lehenengo, bakarrik. Lehenengo grabazioan lagu. Lehenengoan, da gero bideo batzutan ere, esan duena, grabatu duen bat kalian, Bretxan sarreran, eta bestiak igual, arategin aurrian, merkadun barrun, eta orduan... Jendia aurrea eta atzea eta... Txitxarek, egora bera, gaina fokoekin erdian da. Ezin garbitzein, osea. Ai, ama. Hala esateituk, Nire... Soltatuek, Bai, ez da. Guain gora etorria, ez.
Oain zea ziek, ja gatza hola botatzen dana, treki, Osaba gehiago. Hasi ginen bai, alako txarekin batzuk ginen bai. Bai. Eta, egia esan, bueno, aurrenengoa historia montatu zenuten, eta zein izan zuan urrengo urratza, zer kontatu zenuten urrengotan? Hemen azue pixkat ja, hau sakarrontzia bota organikoa eta tabla garbi usteko, bale? Hoi de garrazotea. Alatik ja nola ibili berkoan, txukun eta garbi, ezta? Olako tokitan, baki. Olako tokitan. Garbitasuna. Hau sartzean lekutan lekua, garbitasuna garrantzitsuena. Hala da. Eta, bueno, kontatu orduan, aurrenengoan intzin nuten, presentatu zein zinaten, nondik noa, eta gero, bakit, konparak eta garagilanak eta tanak dituzuela, ezta? Bai. Kontatu pixkat nola izan zen urrengo urratza. Gero bideo egin genituen adibidez, beia eta txalan diferentziak aipatu. Beia eta txalana, bale? Bai, kozinatzeko orduan eta horrela. Eta gero, bueno, Bizkaia saltxe gehiotan sartu ginean, arategiko aragia konparatuz, adibidez supermerkatuko aragiekin, eta... Hasiko gaituk hemen txirrik itxarrak ere bai, konparatzeko. Zer ezberdintatun zekak, txala eta behi baten aragiak, hemengo jendeke bai ikasteko. Bueno, basikoki, adinean kontua dek, ez da, txala behiaren alaba duk. Eta, bueno, alaba edo semia, iskoare galdu izan, normalian... Bueno, txokorra iskoa, baitaren, naiz eta hemen... Otxuraz, nik uste alategila guztietan, iaia, emia... Bai, emia nahi izatea, eta beti zatero xamurro izateala, eta... Bai, printzipioz bai, iskoak ere badikuk, onak, baina, bueno, grasa hartzen gehiago kosten. Eta bestia da, noiz bilakatzen da beia, o noiz beia bilakatzen da umeite unian, hoi garbi, amaitean nian, ez da? Baina noiz itea... Aragila beian o aragi sarra ez da nian txala. Zenbat denboakin hartzeu? Txala normalen jabitzen hemen urte bete ingurukoa, urte bete eta bi urte artekoa, baina bueno, normalen urte bete urte eta erdi. Vale, bai 15 normalen eta 18 bete eta bi urte arte, vale. Bi urtetik gora ja. Bi urtetik laura biga izango litzake. Biga, vale. Eta gero ja beia, lau urtetik aurrea, ja, lau urtetik aurrea. Vale. Bueno, bota izan ditugu, 20 urteko behiak. 20 urteko behiak, bai. Vale. Horrezatea, adibidez, bai, idilla noiz deintzen da idilla. Bai, esateko hori bai, 8 urte behar ditula, 6, nola izatea hori bai? Bai, hor hiltzen, baina oso gutxi izatetuko lakoak. Gutxi guztien da, ez da? Hor lehonen abazio baita otxura, baina hor ustetik hiltzen dela 4 urte, 5 inguru. Idire deitzen diote, baina azkenian... zikirautako, ez da? Bai, zikirautako iskuak dira, ez da? Eta, bueno, baina hori jadek, arategitan nekez ikusiko idila. Tarteka hola hiltzeitue, oso gutxi daulako, eta normalen ostaralitzako joten da, edo hor... Bai, jatetxe oso berezita, edo... Normalen bai. Hemen inberdeuna da, behitu, tipulinak, bai, ezin hobe, nahusi, honea bota, tipulina, eta hi patata jungo ezen jartzen hola txukun. Bale? Zutik. Bai, zutik. Gauza tingo zio, bota baino lehen nuo, patata da nahi aurrena gatz pixka botako zio horrela. Botako ez da? Bai, bota barroa. Hemen gatz pixka bota, eta hi june hola txukun jartzen dena, bale? Ningo etena hemen, ja, masaiak, bale, hau markatuko ditu bi aldetatik, zua fuertia, hemen inberdeuna da zeiatu. Ondo markatu azala, xamultasuna barruan gelditzeko. Orduan, egurrian, jarriko deu, eta ez gehiagi batea bota, bestela egozin goza eskigo. Inberdeuna, zeiatu ingoitut 3, eta gero beste bilak. Eta bitartean jungo geha, hau duz lan asko aurreatu egunez, erreportaia bat ikustea. Eta jungo geha, zehazki goiuriara, eta indizkudue masaiak, beste era batea. Ikusiko zuen zeleku, eharra. Guazen bertara. Hau, vuelta eta vuelta, Fuerte da ota. Guantxarte. Kaixo Joseba, eguardion, ni Angel Ibarluzea naiz. Eta gaur etorri zara ikuspegi berria erretegia ezautzera. Etorri barrura. Ikuspegi berria erretegia dago Goiurixan, Ilurretako auzo bada.
Eta orain igurteko duzue zergaiti dakan izen hori. Zelako ikuspegiak daukagun hemen, Anboto, Udalaitz, eta hemen inguruko mendi guztia ikusteko. Eta bai ikusten da Iurreta eta Durango. Hemen daramaguz 10 hilabete. Da dana barriztu indogu. Espazio aldetik daukagu taberna, eta gero daukagu terraza, eta gero daukagu komedora. Beraz, gure jatetxea oso aproposa da ospakizun handiak egiteko. Gure platerak gehitzen saltzen diezenak dira pulpo a la brasa, eta gero txangurrua Donostiarrerara eta tostada betikoa. Bueno, orain ikusi ondoren gure erretegia joango gara errezeta bat egitera. Hemen gaude Kiberekin, gure sukaldaria, eta gaurko egunez preparatu behar dugu karrilerak ardo beltzarekin. Eta da, karrilera hemen inguruko txalbatena, ardo beltza, gero dakau kipulak, zanahoritza, 2 atal berakatza, erramua, piper beltza, eta gero dakau okelaren salda. Hasiko gara berdurak dana txikitu fin, eta gero hasiko gara karamelizatzen berdurak. Beti izan da sukalde oso klasikoa. Hemen inguruko produktuekin, kilometro zero esaten den produktuak. Nik usten dut, hemen daukagun produktuekin daukagula ja nahikoa. Eta gehien bat, erabilida asko txuletak, eta gero brazan egindako arrainak. Eta gero bildotza be hemen inguruan dauz basarritxarrak eta bildotza be erabiltzen dugu bai. Gero, botako dutzau karrilerai gatza eta piper beltza, zeiatzeko bidean bezala. Hasi gainera beste gauza batzuk egiten be bai, hamburguesa batzuk brazara, jente gaztiari be, aukera batzuk emoteko eta daukagu gogoa azteko bai beste gauza batzuk egiten parrillan. Oin ja berdura ja karamizatuta dagoz eta botako dugu karrilera kazuela berdinera. Erremu 2 alekin. Gero, botatzen dugu ardo beltza. Beste gauza bat guretzako importantia dana da, fondo guztiak ez dugula erabiltzen uruna. Dana esaten da berdurekin eta dana naturala. Jente guztiantzako jateko tranquil. Ardo beltza evaporatzen danean, botatzen dugu aukelan salda. Gero lagatzen dugu dana sua oso suabiakin. Ordu batzu pasatuta gero ja gertatuta dago ja. Oin egingo duguna da birrindu saltzak presentatzeko. Ikusten duzu bezala saltza ja birrinduta gero, oin hasiko gara enplatatzen. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko platerra. Espero dut gustatzia. Ikuspegi berria erretegitik, Iurretatik, Oiuritik. Hale, agur, hurrengo arte. Ai, ama, Angel, ze gauza dian gauza tradizionalak, nik gora etorri nahu gaur karrileekin, baino egia esan, betiko karrile gardo goltzetan, Ai, ama, purre patata jar batekin, Bueno, lagun, bezarka dondi bat, eta gurian jarraitu berde. Hemen dakau, gurinetan, tipulina goxatzen, botako diula patata hoiei barroa. Orduan, patata hoiei barroa botatzeko, inberdeuna da, esne gainetan gazta jarri, orduan ingo deuna da. Beizak, Aitor, ikingoek hemen. Este gazta guztik raiatuko. Baina inber haudek bai parmesanua, idia zabal da ondutako gazta. Azalaken du jok pixkat, honeire bai, baina igual iruki bat hartu, azalaken du, honei pusketa bat, bakoitzetik pixkat raiatuta botakoek bertara. Eta horreak jo esne gaina botakoek, eta danan astuko jau, bale? Honekin emango jok. Bale? Oire kontu, eta zuk txikituko jazu paparra, irugilarra o paparrau, eta botako jo bai gurineta, bale? Eta ni hasiko naiz hemen, atea deula aragila, bakarriek hau olio, hola, sikindutakoa, eta hemen ningo deu, barazkik goxatzen jarri. Bale? Hartzalak kendu bertze jo? Bai, kendu joko, baiko gogorrazikak eta bastarra, oso ondo. Oso ondo. Hori jendeak nola eskate, nik egia esan, buelta eta buelta balin behar sartean gustatzen zaiteko jaukitzia, Mundiala. Mundiala, geho, egia esan patatan hor gauza gorra gaiatuko jala eta hobeto kentzega. Baina horiek pregiuta daudenian, ai ja, ze gauza ondo. Bueno, esan deun bezala, hasi zinalare bai daztatzen, amurre zarraro horiek eta ze eraman zizula hiloak area, ze somatuan, ze bukatu aluan jatia hori. Ez. Nei aitak behin esan zitxean, behin galdeu zitxoten, beak semiak eramate zitu nolako lekuta amurreza jata. Eta bakizu zer antzun zuen beak,
beak semiak maite zitula asko. Ondo Hantxe erantzun. Erantzun bikaina. Oia faltzeko esti balio, txutxeia jan da, hoi jan, antzeko parezido, baina, bueno. Ezin da, hori gauzak ez hori gaina Gabrielak askotan esateko abokado zen bai. Daude gauzak jangarriak eta gauzak elikatzen dutenak. Ez du nahi esan jatia daulako elikatu ite igula, Oidek. Bueno, bota ire ikuspuntua. Nire ikuspuntua, bueno, zerrikari galanta. Zerrikari galanta, ez da? Hori azteko. Eta bestalde, ez ninduan harritu, esan nion Aitorri bideoan, ez ninduan harritu, gazte jendiak eta igual jutia, ze on barruan zeon guztiak zeugan gozo puntua. Ja. Aragitzat sartzen duten hori ere, Gozua zitxon. gozua zeon. Txutxeiten da guti bezala. Bai, eta bakik, gazte jendeak gozua gustatzen zaiok, eta nik uste hori bilatzegoela. Bai. Baina, Azkenian esateu hoi da, azukriak eta gatzak azkenian bere dosis abiar dutela, ez pasa bestela ja, engantzatu ite gaitukela, ez da? Aditibo pilo bat eta beste gauza horiek. Eta aragi zaporek batez. Eta guk bideoetan da animatzen du jendia, noski, benetako aragila jatea, auzoko arategira jutea, bere herrikora jutea. Ze ona. Eta gazte jendiak eta jendiak orokorrean hori jaten badu, benetan konturatzen dek zer ez dan beste gauza hori, ez? Eman bertza joina ona etxian behintzat, bere paladarrak eta fundamentuzkoak iteko, ez da? Eta hobedik, eozeintanatan bokailo normal bat jatea, beste horiek jatea baina. Hori garbi. Eta, Aitorrik, nahiko parre bota lituan eraman nion nian erraitea, Ondo pasan, no? Ondo pasan, tortura hoi nuan, Osaba, tortura hoi. Ez dakit nola deskojonatzen. Baina, orduan etzan mosten, bideo hartan etzan bate mosten. Joder. Dena aurrea. Inigo behai Aitorrei erronka bota joan, ez da hueltan. Kontatu zagik Aitor segertatu anor. Bai, bueno, kaskeria probatzen eta ni gauza horiek sekula ez ditu probatu. Ez alditu jaten? Ez, Eta, bueno, baten bat gustatu zai, baina beste bat, ez muinak, bat ere ez. Muinak ez? Oseatikan, testura batikan? Testura eta ez dakit. Me katxiz la man, nikoi testura nare bakiz esatiten. Hor esate, muinak eta txerriankak eta ze testura gelatinosu eta hoi bai, gero txutxeiden da gunda gelatinak gorriak eta guztoa, Katxiz la mar. Hori gehia esan, guge etxian, nahi aitak beti amante zitxean txikitan kaskeria gatea. Eta azkenian gauza ni uste txikitatik pixka probatu inberdiala. Jartzeko zapore horiek eta gorputzian. Gero askotan ez daizu gustatzen txikitan, probatu behar ja urratza bat eman dezu, ez da? Bai, oidek. Nik gutxinez probatu, eta bain 27 urtekin, baina... Orduan ni parre pixka bat egin nun. Bai, honen arpegia ikusita. Eta zenba kaskeria mota probatu ditut? Letxerak, giltzurrinak, gibela... Bihotza. Baina, bueno, bihotza berez haragia da, baina... Dana txalana? Bai. Eta zein gustatu zaik gehiago, eta zein ez zaik bate gustatu? Muinak ez? Muinak ez zaik gustatu. Ni gibela ere bai gustatu zaitek, fina, ogi raiatuakin zanpatuta, eta tipula pixatekin. Diskutuan ogi raiatuakin. Nahi jo. Umiakin itzen bezala. Hola, ematen zitxean amonak eta, orduan, hola, oroitzapen hori, etorte zaitek. Baina leheno adibidez gure etxian, astero zitxon gibela. Astero. Hoi bai, hola etortze guanean potolua moztuta, ez zitxan grazia asko egiten. Sabore fuerte xamarra duta. Tipulasko bertzilan horrekeo. Baina egia esan tipulakin, da hori xetuan prejituta, eta ja purete patata pizkatekin albuan, maravilla. Bai. Gauza garra. Baina erronka zeukat, ez dik nahi, baina tripakik probatzea. Tripakik? Eta ez dik probatu nahi. Ez, bandirik. Hone iraman behar jo, hoi jatea, esan dikena, iko jango ez tepa. Ikusiko dugu, baina ez dakit. Egun hortan gaxo jarriko mendek. Txorixerua bota jo gondo, txorixero pixka, pipermin pixka, azken nian eharra zudek, Eta gero nahi bai garrautza prejitu da jarri onduan, Ez dakit ze galtzen nahi da. Ez dakit ze galtzen nahi da. Gautza da badaki da gatxerdan orduan ere. Bai. Maritzko eta jate aldek, hoi nean nahi egetan zaio. Ez asko. Ez asko. Nean nahi maritzko etzian jaten ezer.
Eta behin etorri guanaitan lagun bat, eta esan zitxon, ez te marizkoa jaten? Guretzako hobeto. Eta hortik aurrera jaten hasi guani. Horri zarra zitxean nahi. Horri zarra zitxean nahi. Handik aste hauek asko zekoteko handik ikasteko. Bai, baina bueno. Denboak ikastea, oire ni uste, 30 urte arte nire arduak hola atzek egite zitxean. Guan ja, ardo txiki bate ondo sartzen zaitek, bai? Iguan dikan kalimotxua. Kalimotxo ez de sekula da. Ez. Garagardo pixkatean, festagiruan edo. Bai, baina ez dakit kalimotxoa ez da dinu gustatu, eta bueno. Ez, Guadazka beste gauzak denboak dana gustatzen azte zain. Hasikoek, ardoak ineazikoek. Bai. Gazta nahikoa daka, o pixka gehiago botako dira. Bale, hor nahikoa daka gazta. Ingoekena de guain. Ez negaina botako jau bertara, eta ingo esan diago hau gero botako ziula. Baina zibuleta bai botako du bukaera, baina guain de bai eskaia pixka bota jok. Hau ingo ditu ostuak atea, betuzak, Azten deka horrela, hau ja, listo. Eta inberde kontran atea. Kontran atea zeitu, eta ateako ditu ezea, osto guztik, eta ostuak bota honea, ez negainak inaztu, eta gero dena berta botako jau. Eta baita ingoekena dek, baratzuri hau, erditik moztu, barruko mamila artea, eta masatxo hau botako jau bertara, eta laberatu ingo jau, bale? Bale. Venga, ire kontu hori. Nik hau dena bukatuko. Bai, ni usteat ia hoi listo sekaula, Hori merzer, oidek, beto, hau gutxingo jaula. Hori bota garutzea, horiek bota tipulineta, eta gero nasketa hori ingo deuna da, dena naztu, nagazu lagundu jozu, baratzuriakin berta botatzeko, bale? Hau ingo deuna da, zuta bota, bai, nekontu. Nekontu. Vuelta mongo zio hemen, vuelta txiki bat, eta listo. Bueno. Bai. Zein izan da zuen bideoik arrakastatzuena? Bai, hartu genuen kurarategiko bixerra, eta gero supermerkatuko xerra bandeja bat, eta bueno, hori sukaldatu genuen, da diferentzia gaipatu genitun, eta... Eta ze gertatu guan? Jode, jende guztia gure gaina bota zan. Gaina, baina txarrak ere. Heiterrak azaldu joan. Bai, Bai, nik baina ikasi dat hitzorik. Heiterrak. Ze zate ziren haiek? Denetik. Bueno, insultoak bai. Bai. Baina, bueno. Baina, zeatikan? Ez dakit esateute gezurretan nahi gehala, o bueno, ere presion diferentzia, eta bueno, hartu genuen bandeja horrek zekan kiloko 50 zentimo merkeago gure xerra baino. Eta bueno, gero aldea kristona zen. Bai, izan dugu, 1,5 milioi visualizazio baino gehiago. 1,5 milioi? Bai. Ope! Ondo, bueno, 1,5 milioi beti norbait kejatuko, goi garbi dukizak, hainbeste ikuste guenian beti da norbait kejatzeko prest. Bertigo pixkate sartzen hasitzaiko, ordon. Txikitu jakabel bai, vale? Takotan zela. Bai, takitotan bertara botako deuta. Hau ointzingo dut. Hori guain, ez negaina bota, baratzuria mamia bota, eta gero hau naztuko zeu, eta gero dana botako jau patatan barroa. Earra patata inberdiuna, dio. Eta esan dekin nigo bertigoa, zergatik bertigoa sartzen Alde batetik visualizazio kopurua, eta bestalde esan deuna, komentario txar batzuk azaltzen azituan, da esateko... Aber nun saltzen nahi nauken, eta? Eta gero, gure kikek, bideok iten ditugunak, esaten zian, nigo, lasai, hori gauzak ondo ite, nahi gehan seinale da. Bueno, ez pasatzen. Egia zan, erantzuna. Gauza da, bertigoa sartzen zai, baina... Pixka bat behiratzen dek, eta esate, bueno, 10 komentario txarre ondia, baina 5.000 onak. Bai, eta aldi berean igual 2.000 suskriptore gehiago golpian. Eta txegin dute o like eman ditenak ere, 1.000 eta esatek. Bueno, orduan... Claro, balantzan jartzek eta bat. Bako esken gertatzen dekena hor, azkenian, bostoiek minge jo emate je belarrian, 5.000 onak baino. Eta horrekin gehatze gaitu askotan da. Gero, enteintzen duten noiek, esateitek, aldi beren, ona dala, txar horiek eukitzare, ze nahi gabere aktibatu egiten dute kanala. Ikusten da, bueno, guain parretzen dugu. Laun txarrak ebertko eskigu guain, Laun txarrak ebertko eskigu guain. Bueno, jakiteko ona zein dian txarrak ebertia bai, Oidek, eta bueno.
esan deuna, izan da, bideo horrek emantzunela kolpia, Bai, eta gero beste batzuk piztu zitun. hori da. Vale. Aldi berean beste bideo guztiak aktibatzeko, Karo, jende mordua sartzek, zuen... Nola izena du zuen kanalak? Etxezarreta arategia. Etxezarreta arategia. Badaki dakazuela YouTubeen, Bai. Instagram bai, dakazue, bai. Facebook bai, Baita, bai. Danian zaudete orduan. TikTok ere, bai. TikTok ere bai. Osagak irekio TikTok. Nik irikidia TikTokeko. Bai, Gizan baino lehen. Oye, osaba kañeru bai, Bai, bai. Zer de, zera... Osaba patinetien etortzek lania eta zuen bizikleta, no sé. Ahí va la otra. Hoxe bakarri falta zaila, patinen egitako. El tiktokero, hi. Ono. Zenbat jarraitzea eskazua adibidez, dan elkartu da. Zein da, nunda kasua errakazta gehiena? Hien, YouTubeen, oain 16.000 dazkagu. 16.000, Urte hasieran 1.000 geuden, osake... Eta hola ziak, eta aldapa gora. bai. Eta fama zemus eramote zuen, jendia gutu alda arategia, eta zate aldizue gauzak eta. Bai. Bai. Horretzea komentatzeitu gauzak, Azaldu jendia, Zaragozakoa, Tarragonakoa, Bai, Puerto Santa Maria, Malagatik, eta... Baina hori, ikusten zatxuzteu bideotan da, baina gainea jende edadekua, Bai, Bai. Burgosko atxon aurare, saludatzaz etorrela, sagarrote eta etorri ziala eta ikusten gaitula eta... Beste, Puerto Santa Mariko gazte haiek, Argazki bat. argazkiaten naizula gurekin da. Itxuna, frekin joan dogakiko jatela, Bai. Igual txaketia garbiak teuki berkoek, argazkiako eta txaketia garbiak inatea, eta, Bestela ez, Zi hona, Hau, Joseba unazten jungo naiz, edo... Bai, oidek, oso ondo, behituzak, guain inberdekena, kontu zibiliai, porque honek beru egongoek, A ber. Ingo jaunaek, bertara bota, tipulina, irugilarra, gurinetan erretakua, eta oingo kenaek nastu, eta gaztei patatei gainetik botako jo, bale? Bale, ni usten dut pusketa horrekin nahiko. Bai. Bota jazu hemen kasuela hundian barruan, mesedez. Hemen. Venga. Bai. Ingo etena da ere, bai, Laura nien ja, lau erdi hauen zukua bota. Vale. Iapa. Hau ya, Mateo, pato a la naranja, Erra usaina, botatzen hasi dana. Bia boxe botare, bai? Naranjakin. Sekula ikusio, Ba, eske Mateu, sukaldean bai 1000 lekutan dago itia 1000 gauza era, eta zeatik Mateu, a la naranja, bakarrik gata aldalain. Beti ikuste du pato a la naranja, bai, baino, ikustiko zue, txerrima zaiake gauza harra gelditzea. Kamu samurra gelditzen dira. Hau jaunea botako etortu, nes? Oide, bota gainea, eta labiaia berua dakau, eta sartu labian, zuzenian. Eta nik hemen inberdetena daia. Tomate murriztua bota, baitare oreganua, eta erramu pare bat osto, vale? Hau berez lasaiago inbiarko nun, Lasai, baina guain, jarraian, behitu honek jase fundamentu hartzen da hone, behitu, eharra historia. Hemen botako dio, ardo txurilla, vale? Topera dakau, aragillak barroa, venga, hau eseke barroa, eta behin aragila dakaula, barazki guztiko fundamentuakin, botako diona salda. Eharra usainak aidean ateatzen hemen, Bueno, eta bingo deuna da tapatu, eta martxan utzi, vale. Vale, hau listo, vale, garbitzekarri hori, hau ere bai. Eta ingo deuna da bitartian beste reportai baten bila jungo geha. Hau, martxan dakau, patatare bai, bueltan alberginiakin jungo geha, hauek atea goxatu, eta jungo geha Bilboaino. Eta Bilbon dago, Ramon Ataska, eta ikusiko zuen zerbait, goxo prestatuko dugu, guazen bertara. Eguerdion, Joseba, Bilboko abando ausora etorri zara gaur, hemen gaude, Jagoba, Jon eta Neo Jagoba Beitia, Ramon Ataskan egiten ditugun pintxoak ikusteko. Justo orain dela ia 11 urte ereki genula Ramona. Bilboko Jado plazaren aurrean gauz, abandoko auzoan, Bilboko erdialdean. Erekin nun neu bakarrik, da
Orain dela urtebete, bi bazkide berriak sartu nituen hemen sozietatean. Bazkide bat nigaz laniten zuen 8 urtebetez, da bestia da tabernaren ugazoa. Ramona tabernaren izena, neure Berramona bilen omenez jarri nuen. Ramona Berramona bi neukean. Bat trintxerpen eta beste bat Leonen, taberna bat irikizkeo, Ramona ditu behar zon. Hasieratik ikusi genuen galtzen ari ziren bodegia horietariko bat. Osatu genuen taberna horren araberaz. Ez deko guzpintxo gehiegi. Hemen eskaintzen dugun gauza guztiek kalitatek askoak diez, eta gaina mimo asko egin dut. Geure sukaldaritza oso klasikoa da. Errezetak betikoak erabiliz, baina pintxoa montatxerakoan toke moderno bat jartzen diogu. Modernitatea presentazioen dago. Batez ere pintxoak aurkezterakoan. Egunaren orduaren arabera aldatzen dugu geure pintxoen eskaintza. Goizetan abedibidez egiten duguna da pintxoak apurtxat handiagoak, apurtxat potenteagoak egin jendeak ondo gozaldu dadila. Eta gero ja arrastietan pintxoak aldatzen diez da osagaiak landutagoak dauz. Ramonan dekogun pintxorik arrakastatxoenak izan lehikez. Egiten ditugun makaioak era guztitan, ajuarriero, pilpilla, hauntz gaztarenak, eta egaluzetako bereziak bebai neko arrakasta daukat. Pintxo hauetaz gain, gaur eskainiko dizu egun pintxo berezia, euskal txerri gizatua patata ketuarekin. Oazen zu baldera ikustera. Hemen ikusten duzuen bezala, prestatu ditugu gaurko pintxoa egiteko behar ditugun osagaiak. Txerri saieskiak, txinatar pasta, moldezko ogia, barazki bariatuak, tipulina da tipula frigitua. Hasiko gara txerri saieskia 24 ordu urgatzatuarekin beratzen. Gero, moldezko ogia labean sartuko dugu txigortzeko. 24 ordu pasatuzkeo, txerri saieskiak ura eta barazkiekin egosiko dugu. Bestaldetik, patatak urgatzatuarekin egosiko ditugu. Ostean, irrinduko ditugu. Da 3 ordu ondoren, amendeko ere saieskia egosita, da esatituko dugu plater baten. Bauka dugu dana prest, da hasiko gea geure pintxoa montatzen. Hartuko dugu ketutako olioa, da patata pureari botako diogu. Bueno, Joseba, orduan, hemen daukazu Ramonan egiten dugun pintxo berezia, dastatu nire baldin baduzu, badakizun non gauden, Bilboko abando usoan, Ramona Taskan. Agur! Ai, ama, kuadrilla, ze gauza ona, Bai. Egia esan, Bilbonek giro eta leku eharro daude, Hemen Donostine bai, baina Bilbo egia esan nire jatetxe batzu daude eta leku batzuk gauza bokau ehar batzuk egiteko, gu fama eharrak hau Donostian aldian, baina Bilbo eharra eta gazteita. Egia esan hiriburutan dago, gaina gauza desberdin asko montatzen nahi dira, eta bereziak eta... Bai, badao, ikusteko eta probatzeko eta badao. Baina gero etxian jamteko, bakizu, arategira junta zure goxua eman etxea. Bueno, bikote, martxan inberde, hobetu ikzut, bakizu telebista magia iteula eta hemen atea deu patata, earki inda labian, eta hemen dakau ja, txerri masailak prest, ingoituta atea, eta igual saltza pixka logituko eta harto irinakin. Eta zuela lagundu biherria zuen, hemen dikan gehiagi ez, baina pusketa moztu, adibes puntxa hau, eta makiltxoakin da irinetik pasa, bale? Nik olioa jarriko berotzen, gero bertan pregitzeko, eta baitare inberdia zuena da, txikitu olibatxo hauek, eta tipulina botatzeko patatai gainetika, bale? Venga, hoi zure kontu, nabek txikitu hau. Bai, danak txikituko ditut edo... Bai, danak txikitu, eta txikitu beren txiki, intzak arituak izango dituan bezala, erastunak bezala atea berditu, bale? Ba, Hau zuritu ingo ez da? Bai, zurituta, venga. Vale, eta beste alde batetik anin biharretena da, hoi izan detenak txerrin masailak atea, eta txukun jarri. Bueno, urrengo bideoa, altzate zehose prestatzen urrengo bideoantzako. bai, pixka, bai.
Beti uki bar deu prestauta, zen igandero igotzen dugu bideo bat. Igandian izaten da, Bai, igande arratsaldean. Historias abogados zela, segurtan igotzea hori. Arratzaldeko 8 eta laurdeno, ez. Bostak aldea. Bostak aldea, arratzaldean, vale, ona. Eta, naste honetan zeto batuko deu. Parrillan, zeu zeingo du. Parrillan, Parrillan. Vale. Zer diozu hori, parrillan, ez parrillan, sartaian, jendia pentsatzen, txuleta ez tetelosiko ez da parrilla. Sartaian eharreitik, ateatzea gauzak bai, ez da? Bai, jendea gaina oso finak eskatzen ditu, baina, bueno... Oso finak eskatzen ditu etxen iteko, bai, ez da? baina pazientziak inindezak ez txuleta der bat ere... Bai, guk hemen izan dugu, horietako sartai baten da, berua jarri nahiko goian da, lasai kostra iten utzi, ez da? Bai, aurretik epeltzen utzita, hori da, klabea nik uste. Bai. Txuleta... Aragia barrutik xamurra gotia, ez da? Ba, epelduta aurretik, ine aurretik. Bestela ez dago goitik. Kamarak gotza eusutzia, ez da? Bai, bestela ezin datea gorrilla eta berua, ez da? Ontxe zandek. Bueno, eta zuek, noiztik antzaudete bretxan? Noiz hasi zinaten zuen urratzak ematen bertako merkatuan? Ba, zizian nire gurasoak, Aitorren Atxonamonak, Joan eta Floren. Vale. 1956. 1956. Amasei, Ni jaio gabe neon. Bai. Ni bai. Eta 67 urte. 67 urte, Jope, oideko, zenbat aragiateko zan hortitan. Zenbat txistora, zenbat txoixo. Zenbat ordu. Zenbat ordu. Bizitzak bertan. Esan behar nizuna, bertan adibidez, zerrekin hasi zian? Zein izan zan lehendabiziko oinarria? Ba, garai hartan, txala, bella, aragi freskoa, txala, bella, arkumia, eta txerregi pixkat, agian. Txerri pixkat, eta etzen iten txoixuak eta irugilarrak eta irugako erabolazioak, aragi hartuta. Merkatuan ez zeukaten ordunen uneinik ere. Infrastruktura etzeo. Eta zan hori zan. Eta gaur egun berriz, Ja, bai, obradore da gagon ezkeotikan. Noiz izan duen salto hori? Noiz hasi zinaten adibidez txerrik egiten, enguan janari prestatu, noiz izan dia urratzoiek, noiz etorri dia? Bretxa berrira pasa ginenen. Vale. Egoin dala 85 urte. Vale. 84 urte. Bai. Bretxa berri jaintzan da, ja orduan izan gendun espazio bat hartzeko modua, aurre obradoria eta jarri, eta ordu esketik jotafo. Eta adibidez, gerotak gehiago adioa, jendia janari prestatu gehiago hartzeu aragila tamaino, o adibidez nola ziak? Porque leheno aragi pikatu eskatzen da, etxen itituen almondigak, etxen itituen hamburguesak, gaur inoiz jendiak ez dituen hamburguesak eta etxian iaia, ez da? Jende gehiena hori albondigak ja eginak, edo etxea iritsi, mikroondasen sartu eta listo. Eta venga, aurrea. Geozta gehiago. Eta adibidez, zein da arrakasta gehiena dakan plater prestatua? Urde espiko korketa. O bestela, o albondigako lasagna. Albondigak ikaragarri, aragi lasaina ikaragarri. Txipiroiak ere, Txipiroiak asko. Azuritzen Txipiroi honena ditugun arategila dituk. Bai, onda. Egia zani, danetik inberda eta iteana behintzat fundamentuak inda honek, ez da? Bai. Hobeto sortze gauzak, baina horiek etxen indako eta honak, ez danetik, baina ez dakin hau, ez dakin nundik ekarrita, Ez. Egia esan, dozkau, gauza pila bat, baina dana janari tradizionala. Bai, gauza raroi gabe. Gauza rarotan ez gaitu sartzen. Eta, bueno, hau Joseba txikituko eta hau... Bai, xibuletare bai txikitu, eta gauza bat ingo deu. Bagizue gaur egun bat horrela, eta ingo deuna da. Hau ja, hemen behitu, irekiten dago eta ligatu zaigu saltza, ingo deuna da patata bertatik atera platerea, eta itxingo dugu alberdin hau prejitzia, eta guantxe gatoz plateraratzea. Utzi, 4 minutu hau garbitu, dana garbitu, eta guantxe gatoz. Bueno, patata arrazillo batea deu, bain mungo mejunge pixkate botako zio, ez da? Irugilarra eta tipulina eta... Bota hemen xibuleta gainetikan. Bale, nin biharretena hemen dazkatezun oliba beltza hauek. Botako ditut hemen ja nasketara. Hemen dakaula saltza nasketa. Ezin jo, Pixka gehiago botako jot, o? Hola, bota pixka gehiago, fundamentuak. Bildurri gabe, horrek kaltik itzigu gingota. Venga, esti pixkate bai, botako jo hemen. Horrela, xe. Gatza botaiet, gainetikan. Estilla goxatzeko.
eta karrilera pare bat jarriko deu plateran gainean. Vale. Venga, hau hola, basterrian. Jarra geratzea hola, albernia, beti patatakin berrela bestera bat egiteko, Gauza ona. Vale, probatu zazue bat, nabazue. Kusiko zuzte gauza gozua. Hemen txekarrilera pare bat jarri. Bat. Eta bi, jepa, Oso, Garagarria. Xamurra geritzen da, bai. Eta azkarrin behar dira, ez da patata bezala inbeste denbora euki berzutan, Ikusi zue indula prejitu eta zeitu natea. Vale. Abonea. Eta amaitzeko historia. Oh! Txerri mazaliak. Ala naranja eta gauza gehiago ere bai, Naranja botazio, baino gauza gehiago ere bai botazizkio. Egia esan, bintu ze gauza bereziatea zego. Bueno, lagunak, azteko eta behin, mi esker horreotatik, eta zuei merkatuan, danoi gauza goxok emategatik. Vale? Jarraitu horrela, beste zenbatuten, beste 67, ez da? Honek, eta zemia jarraitu berko. Bueno, hemen txegaurko platera, eta esan dakoa, ondo pasata, biarrate. Bueno. Agur!